Txapelduna handi batez, zesta puntako puntista, puntakoa gurekin izango dugulako, azken aldian bi txapel irabazi berri ditu, aurretik beste asko ere bai, Winter Serieseko txapela, eta Amerikaldean irabazitako ari buruz ere galdetuko diogu, Izpasterreko Pantera Arrosa. Biba Aritz Erkiaga! Aupa Aritz! Kaixo Aritz! Kaixo, Aritz, horla, amarreko egingo du. Iepa, Arratsaldeon! Arratsaldeon Aritz! Ongi etorri! Eskerrik asko. Izpasterreko Pantera Arrosa! Bai. Bai, Arrosa, zehaztu egin behar da? Bai. Bai. Winterra Nikil Arrosagaz jolasten dut. Horregatik. Semien kolore guztokuena zan, eta horre koloriek urten benien. Arrosa. Esan egon Larrosa eta esan otzen, nik Larrosa nahi negoela eta Larrosa ipiniztin. Pantera Arrosa. Eta koloreaz ari garela, azken aldian etorri zinenean txurixeago zeunden, kolore honarekin etorri zara? Bueno. Amerikako eguzkia, ala? Bi kolore dugu nik, gorria eta zuria. Erretena ez da gorria, da gero paseta daten iratzabe zuria. Bueno, zer mauz haude Aritz? Oso ondo. Ongi? Bai. Izan duzu bi garaipenak ospatzeko aukerarik? Bueno, ez da, oine egunankokora begiratu bida, oso garaipen politxek, garrantzitzuek, bi esan nahi ezberdinak ez da, Winterra dagoen txapelketari garrantzitzuena da, eta bai oso ilusionanti da, baina, bueno, Daniako bebe ilusio bardina sartu genuen, pentsa dut gure bete beharra dela txapelketatan emotie garrantzi bardine, han dagoen komunidadiari erakutzi ondo jokatu nahi dugule, uneko eman, eta bi garaipenekin pozik. Dania aipatu duzu, Miami Bizkain Cup txapelketa irabazi berri duzulako. Ze balorazio egiten duzu bertako txapelketarena, nola zatoz edo zatozte handik? Oso pozik, ez da. Oindala urte asko Orlando nahi txesan, Citrus txapelketa bat, han batzen zen zesta munduko lehen jokatutako pelotariak eta familiak. Eta hau txapelketa igulo horretarako balixo izen dau, eta gero batez be, han 3 hilabete da gazte batzuk jokatzen, eta arei garrantzia. Ez da, guk zestan Ameriketan ikesi genuen, han egunero jokatzen ikesten da, eta hori bidie berriro itxie gaztiek eta guretzako oso garrantzitsu da. Aritz, eta agian Winter Seriesa pixka gehiago kontrolatzen dugu, hemen ikusten dugulako, baina Daniako Bizkain Cup txapelketa hau nolakoa da, zenbat egunez jokatzen da, edo? Hemen dikun gara 3 bikote. Enpresiek erabakitxe, eta gero han bikote bat, han 3 hilabete gonda frontoi, ez da izan denporatan txapelketa bat jokatu dabe, eta irabazlie, izen dela Urrestita Gorka, gugaz sartu diz. Orduan txapelketa bai izen da luzie, eta gero bertan 3 egunetako finalerdi eta finala. Bertara itzultzeak, Daniara itzultzeak ilusio egin dizu, berezia izan da zuretzat, itzulera hori? Familia dintzako gehitza. Andreas da ume bisekin jununaz, nagusizian jaiua da, eta nahi ban ezagutu da pixkate Ameriketako bizi modue, eta guretzako bertara buelteti holan jokatzeko ez asko, horretan 14 urte jokatuta gero beste txapelketa bat ez da, baina sestientzako oso garrantzitsu da. Gogoratuko dugu zuen azken tantoa? Begira, horrela irabazi zuten. Beno, 14 bigarren jokoan. Eta bero izakia. Eta orain, ea, kentzen dion. Kendu dio. Eskatu Imanolek, baina utxaundia egin du. Berak eskatutakoa izan da, eta nahiko aurrean zen gainera. Aritz, galdera bat, azkeneko tantoa, irabazi beti irabazten da, baina berdina da norberak egindako tanto batekin irabazi, ala besteak utxe egindako tanto batekin irabazi? En azkejetan. Ez, gauza da irabaztea, ez da, Aritz? Bai, ez, horre arraroen jakun, Imanoleko lako pelota faietie, baina egule hongo zanpentetan zer bota gero, eta egule horrega itxik iman, baina ez ustean hartu genuen, hori utze, baina posa bardin. Mikel Mantizidor zure kidearekin irabazitakoa, bere laguntzari esker, bere babesari esker. Bikote ona osatu duzue, txapelketa honetan? Bai, ez da lehenko aldia jokatzen dugun batera, lekeiti honetak ernikan be jokatut eta pentsu dut bisek irabazitxe dugu zela bai, alkarregaz. Eta hemen oso bikote honak egon diz, baina jakin genuen aukerak eukiko genuen zela, eta egizan oso ondo jokatu dugu. Eta nolako ikuslea da Daniakoa? Oso desberdina gara? Bueno, pixkat ambiente hotza egon zan. Bai. Txikiago ere bada orain, ez da? Txikitu egin dut, ez da? Bai, lehen asko handiz esan, baina kasi oin makinak eta daz, lehen publiko dut zan lekuen, oin bastek zazpidon da pertsona sartuko diz.
Baina, bueno, egizan, bai egon zan ambiente pixkatot, igule pelotari, lehenko pelotari seketa bai asko, denbora asko ikusi barik egondiz, da igul euren hartien egondiz gehiago berbetan partidari begire baino, baina ez oso ezberdina. Hala ere, frontoia ikusterakoan ni harritu nahi ez da, de Casino, Dania Beach. Frontoi baten izen hori, horrek ez du ematen, ostasun handirik aurkituko dugurik, bertan? Imaginatzen zuen, frontoi baten Dania Beach. Ondartza, Casinoa... Ez dakit, Laga Beach hor frontoi handi baten izan daiteke, Azkenen da, auskalo, horiek ere diru, bate goiteak eta mendena diru duk, ez da? Bai, eta kasino gaina horretara bideratute dauz. Kestalape baltza da izaz ikusteko kanpun ebrixi dauen, eguzkixi dauen, edo zer dauen, han sartze zarenien, Agur. diruari begire daz, eta alboko ambienterik ez da. Manolo Urdaiazpikoak, igual, da, diru eusten badu, toma. Bai. Hala, xeberdi. Hala izango da, batez ere Manolo, bai. Haizu, azken aliontan zu dena irabazten ari zara. Ez alda gomeni batzutan ere pixka bat galtzerankak eta lurrean edo edukitzeko? Bai, komeni izaten da, baina, bueno, hoba irabazten jarra. Itxuz, galtzen azten azen nien ez dut uste inornia sakordauko danik, eta ez dut uste irabazten itxiko zdienik, hasi que irabazten duten bitxartin bintzen da aprobetxau. Eta txapelak aipatzen hasita Winter Serieseko txapelari ere kasu pixka bat egingo dugu orain. Dani Aratxoko lanak ondo egin da joan zinelako. Nolako finala, edo nolako txapelketa nahi balin baduzu, izan da aurtengo Wintersa? Txapelketa oso parekatu ez da, ez usteko handixekin, gaztiep ez usteko gonak emon da, txapelketa hasieran bai gul hiru bikote ginen nolan, bai gul pertsonantzako gehientzako favoritoa ginena, baina ez usteko handixek emon da Urrestik eta Manzik eta kanporatu indabez beste bikotiek, eta gero final erdiape oso parekatuek, eta finala ni pentsatu geixat bideratu zala gure esperientziagaz, igul hortik irabazi genuen, ez da, jonen da nire bigarren txapelketa jarraian, finala jokatute, euren lehenengoko, ez dut esango final garrantzitsuena, jokatute daz finalak, baina, Winter Series beste txapelketa bada, mediatikoki presiuni asko dau, eta ni pentsatu horre unzala gure aldera. Hirugarren aldiz irabazi duzu, Winter Seriosa? Zer sentitu zenuen azkeneko tanto honetan? Gure bete beharra da txapelketa guztize ondo jokatzez. Guk oine badugu erantzun gizun bat hau lusatzeko, saletuek posik eukitzeko, eta ni pentsatu horlako txapelketa baten eta horregotiek niretzako bentzet asko nahi dabela esan, hor pelotari danak nahi dugun Winterra jokatzen, Winterra irabazten, eta hori beste txapelatu kitxu poso. Gernikako frontoian jokatu zen finala, eta azken tantoa ikusiko dugu hirugarren txapela honela etorri zen. Kezkatu da, egongo dira gaurko nire dira, denok eta kezkarik handiena aritzen berak noski. Lehenik ikuste ezagun zer gertatzen den tanto honetan. Eskatu egin dio, Barrura, eta bukatu da. Eta aritzek berak bukatu du. Azken bi tantoak berak bukatu. 15 eta 10 lehen da biziko jokoa. 15 eta 12 bigarrena. Aritz Erkiaga eta Jon Ibarluzea. Urdinak sestoarekin hormari paretari kolpea eman dio, Horrelakoak ere ies egiten dute ez da tarteka. Bai, amorru handixe zerrutute txapelketa oso garrantzitsu esan. Hor presiuni asko dau eta amorru danok join euri toko jaken, baina seguru gure kontrajungo basan behar amorru handixe. Zein da zure jokaldirik gustokoena? Kostagoaz, bai gulba ez da hormabiku edo barrure edo olako frontoi handi batek gaina Gernikak aukera gehiago motezta horretarako, hasi que... Nik ala ere, ekarpentxo bat egin dut, eta ziur haritz zu nigaz ados egongo zala, ez da berdina, zesta punta, telebistatik ikustea, eta bertatik, frontoia. Nik onbidapena egiten dut, benetan, jendea joan daitela, orain Gernikako denboraldia amaitu da, orain Durangon arituko zarete, ez da, beraz, alduenak, mesedez, joan daitela frontoira, zesta punta ikustera. Zuzenean ikustak eta telebistatik ikustak, nahiz eta gure EITB-ko lankidek lan zoragarria egite duten,
ez da berdina, ez da berdina. Bai, guk ere gure ikusentzulei gauza bera esan nahi diegu. Ez da berdina telebistan etxetik ikusi edo hemendik ikusi eta hemen aurki batzuk baditugu, beraz. Egunen batean norbaitek etorren nahi balin badu, 600 lau bosei. Eta hemendik ikusiko baituzue. Oso ongi, Xabi, oso ongi. Bueno, Jon Ibarluzea aipatuko dugu labur, ez da, bikote izan zenuelako, horratzean lagun, zer moz moldatzen zarete elkarrekin kantxan? Oso ondo. Beti izan dute, harremana kanpuen behon eukitxik asko laguntzen da kantxa barrun, ez da. Eukidoguz partido batzuk txartu hasi gadine, baina, bueno, gero bakoitzak bestiari izan pentsatzen dugune benetan, ze konpondu bidan, egitxe esan, zelan nahi dugun aldatzi, eta ni pentsatu horrek askotan partiduk irabazi iraizkuzela. Ari Zerkiagarekin gaude hemen, festa amaitu da aratuzteetan, baina, bueno, zuen txapelketak ez dira amaitu. Orain, esan diguzu Durangon zaretela, oso okerrez baldima gaude, eta Araban ere bai, ez da? Bai, eren egunaz izan mutien banakakoa Durangon, ja datorren astelenien nesken winterra azten da, han jokatzen da lau bikotek eta finalerdi finale sistema beste 3 astelen jokatuko da neskak, eta gu Araban neskape bai, nesken liga bat sortu dago eramanek, eta hor gabiz mutilek eta neskak alkarregaz jokatzen, txapelketak, eta oingo ostiralien Araban hasten da, urrengoko ostiralien jokatzen donik, eta finala bi ostiral barru. Aipatu duzu gizonezkoak eta neskak ari zaretela jokatzen, lehen gaztetxoak ere ikusi ditugu. Liga mistoren bat ikustera iritsiko gara, egunen batean? Elkarregaz jokatzen, frontoi txikixetan elkartu ezkero, bai, frontoi txikixetan neskako oso ondo dabiz, eta fronto luzien bai gerten da igule indarra aldaketie, baina fronto txiki baten igule egunen baten. Zergatik ez, ez da?